jende importantena emaitza izan dela. Bai, enun etorri horretik gene kanpo bat opago genula igual kostatzi zigula moldatzi kanpo onta. Uste du lehenko demoran ondo gala, lehenko otamar minutu, otamagoz minutu uste baloiekin ondo gala, biaxek estiu oso aurri impresionau, bus defentzako lerro bat montu dute, eta kanpotik gen uste minazko bizigula lehenko demoran. Etorri da inigon gola, utzeta batekua, aiegoa deskantzua emaitz horrekin, eta biharro demoran, bueno, gure asmo esan, biharrengo gola sartzi bakien lako lasaitasun bat emango zigula. Uste biharro demoran behaxen joko klasea geixo jarri nuela jokatzen, ez joguen partiduko kontrolik, eta uno, falta baten, despiste baten, eta zentron batekin buruka baten sartu dugu enpateko gola. Bagien hundik gene denbora pixka gehat zala partidu bukatzeko, eta uste de suerte pixka teuki dugu, ez, biharren gola eguzi dugu, ez da irrebote bat behasen partide sartu duen, korner baten. Uste de taldie generalien Baskonia baino geixi izin dela, baina, bueno, egiteun aukera hosek ez ditugu jakin sartzen eta bukaeran bat eta biku ginek egon sufritzitu gozako, ez? Behasek dana bolko dugu, etxigoen portatzeko lerruen espazizulatzia eta, bueno, iru punto importante, etxetik hanpo hauztet ekipue zendu gola, ezkenengo egit, lau partidu uztet irazi ditugula eta gaina beti izin dien kanpo zaietan, bai Lezakan, bai Oñatin, bai Martutene eta bai gaurko emaitzau. Eta bueno, endeu lehenko lortu denun puntu hori gaur iraz jauna. Eta bueno, endeu azteko partiun zai erako da, beste partiun zai bat, mutriku, beste talde hon bat, dator txerloa. Eta bueno, entintako dugu txerlotik emiru puntu ez aldekie, eta poliki, zulu egin jutean atzeko taldiei ekipoek berdun lazeitasun kontxo hori bentset horikitzeko, ez? Bo ustez, hazi ira hona eman dizula, baloiekin da ertitzen da hazin alda egizigun, eta baloiekin ustez asma duela, okera atzu inditxeu, da bat eta dutzu torria inio sartuta, eta gero nahi hoz beste egipo askonda egin bezala aurrat indi. Eta hor duen, pixket geixo kostain zentzako eta atagatzen da zi eizko pixket eta hortxe lehenago tempura batetoz bukau dugu eta biharro tempu ustez gu uste duela gehuri eman azira aldea behasek geixo ondi zentraute bezala eta aukera gu atzea bezala zartu da banako indio eta hor duen ustez gure egipu ondo reazuna duela eta gero korner batean zuertikin sartu indau, bite bat egua eta gio bukaeran aukirik egu irute bat egu sartze egu kontra baina beste sartu izen da iru puntu oso honak aurreko aztego empatia ezea inde eta iru puntu honi ustez oso hona dela partidu ontago.